apurtu betxatu. Bueno, eta zer egiten dugu orain? Bueno, ezer ez, zer egiten dugu, ezer. Orduan zer? Ezer? Orduan zer? Sara, ezer. Orduan zer? Ez zabiz esaten, ezer esan dut dara. Ezer da, ezer behar duzu, ezer ere ez. Bale, orduan, ezer ere ez. Bueno, orduan zer egiten dugu? Gezar eta itxo egiten dugu? Vale. Bale. Bueno, Zer atara dozki matemateketan? Gizarri zarak kometen gainean. Ezer ez izan. Hori, orduan zer? Baina, zer zabiz esaten? Zer zabiz esaten zu? Zer, ezer,